alaba. Fermin Jurko naiz. María Ángeles García Andía. Raquel naiz. Maria naiz. Felipe Carrerano. Ni Mari Iroz. Koldo Barandaia naiz. Nagore naiz. Ni Olatz naiz. Kartzela gure hurbileko historian zolda bat da. Urte askoan herri honen larruazalera lotu dena eta betiko etorri dela esaten diguna. Aldean daramagu zolda presoek, presoen ingurukoek, preso hoiek, preso hoien ingurukoek. Familia edo lagun artean ez, baina herrian presoak ditugunok. Herrian presorik ez, baina ezagutza dugunok. Kartzela zolda bat da, zimurra eta grisa. Eta zimurtu dizkigu aurpegiak, eta urdindu dizkigu ileak. Gurean ez dago kartzela ezagutu ez duen belaunaldirik. Ez dakigu zer den preso politikorik eza. Gure zerua hodeiek adina estaltzen dute barroteek, alderik alde. Eta ez dakigu preso guztiak etxeratzean, lipar batez behintzat, beste argi bat atzemango duguna. Oian Barandaian aneien naiz, preso dola dura 7 urte, eta gero debei, haitxek 33 urte ematen daula debei iesien. Orain dago Nanterren, dagoela Parisen ondoan. Behatzi kasi mila. Luis Mariedarena García Andía. 17 atxilotu zen, 2001. A Coruña, Teixeiro eta Ordo. Nik uste, 620 batean dela. 620 fateko, 620 bueltatzeko. Gutxi gora bera, kilometro bat gora bera. Jon Gurutz maizaren hiloa. Jon Gurutz 2007 urtean hartu zuten, 6 murren dau, eta gutzako gutxi gora bera 640-650 kilometrota dago hemendikan. Preso Juan Ramon Carasotorre da, 2001 urtetik. Frantzian jondu da Fleuri, La Santen, Guadalzi eta Hilderre. Eta Espainian Soto, Alcalá eta Castellón. 550 inguru. Unai Barotik ustera joaten naiz. 1990 espetxe ugarietan egon da. Alegia, Valdemoro, Córdoba, Herrera, eta gaur egun puerto batean dago. Uste dut 900 edo, ez nago sasiore, 900 edo 1000 edo hortik, ze azkenean 12 ordu dira, edo 1000 eta gehiago igual, ez nago, ez dakit oso ongi. La noche de Odeón Jurco, me cogieron la noche del 8 de marzo al 9, en el 2008, en Valdemoro, en Soto del Real, en Logroño, en Curtis, y ahora está en Alhama, y en Alhama lleva desde 2008. Etxarritik 700 kilometro. Asier Karreran eskalaguna. 2000 arrozia bien, preso, baiziok hemen Palentzientziok, estelien, jo onduek ebei Madrilen, 3 gazteletan, jo onduek hori Huelban ebei, 9 urtez, 8 urte, jo handi Mixen Madrilek, jo Galizia amazila bien, Galizien ez dietin urte bat egin zen, txilgora bera. 270 bat? Bai, ez dakit, eskenik askotetek kalkulatzat eta behak etxarretik. Bai, 270 bat. Sakabanaketa latza da, Gaztela Leongo lur lehorrak bezain beste. Sakabanaketa astuna da, landetako pinudi arteko zuzenak adina. Gorputza bihurritzen dizu Galizako suge errepideen modura. Burua kolpatzen dizu Andaluziako eguzki errukigabeak kolpatzen duen bezala. Sakabanaketa urduritasuna da, Parisko tren eta metroko giroa nola. Eta beldurra da, M30ko farolen eta autoen faroen arteko argi ilunen gixara.
sakabanaketa noiz hasi zen ahaztua dugu. Noiz bukatuko den ez dakigu. Belodromo bat da, eta helmuga non duen argitu ezinik gabiltza. Gehien bat, 3 hilabete leheno hasten gaia tren biletik eta ikusten, aber ze preziotan den, jot nielako asko merkio interneten 3 hilabete leheno, eta gehien bat, arreba arduretzen da asko hortaz. Gupeño gehiago semiek, hoik listek eta hoik hartzen jubie, erak, eta antolatzen jubie, erak, lau metin zen fandetxeken, urren ametin zen fandetxeken, bisek eta hori karo etxeku gehen biera da, bisek eta bakarrik etxeku duzten da behin. Normalian kotxoz juten geha, familiakin, gabe zateatzen geha, gaba pasatzen dugu eta iristen geha goizean gosaldi iten dugu espetxera sartu baino lehen hau, eta ondoren ja bisita egiten dugu. Astelenean deitu behar duzu espetxera, gordetzeko bisita edo eskatzeko bisita. Zer gertatzen da horrekin, ze normalean makina bat da, orduan beti gelditzen zaizu beldur hori, ea ziurtatu dagoen edo igual espetxera joaten zarenean edo iristen zarenean esaten dizute, ez duzu hartu. Bueno, suertea dugu, zeren guk etxarrin badu kuadrilla, Iruñan ere bai, orduen 6 hilabetetik egiten dugu etxarriti 6 o 5 eta Iruñetik beste 5. Eta gero aparte familiarra zenidea, guk zenidea asko gara, eta bai, ondo ondatzen dugu. Orduan, ekin zu gure zuek, zenideek, lehen guzu begea fandetxezke, datorren lan betien adibidez, bi lehen guzuan berdie, bisetia. Eta gero beste bisiten normaletan fandetxik egin zin, beti listen joan berdau, hortako. Listen joan berdau, eta aurreti eskatu behau, hastizkenean boia eskatu behau, bisita zeinfa berde. Listen don bakarren bat, osak bat famet bat, bi famet bat ebi, behar listen dena ja, onartuta. Eta listek bali behau, 6 hilateko. 6 hilateko bali jo liste horrek. 10 lau, 6 hilatetan. Gero 6 hilate pasatzen dani, behixe, enbia berritu. Jende berritu. Konbibentziko biz bat hilero, familiar bat eta intimo bat. Orduan, familiarra eta konbibentzikoa alegintzege egun berdinen iken bisita, umiek ez ikarren bi viaje. Azken finean, asteburu osoa etxetik kanpo, 40 minuterako. Eta gero ematen du bildur asko faten dienien eta hile noiz bueltatzen. Faten dienien ikusten dugu, ongi egin diaula bizita, bueltatzekoen beleixen urduri jartzen dio oso urduri. Bezpera bizkat, hartzen jez urduritasune, lo niko gezkitin eta egun hortan. Eta, bueno, jaitzen etxu zaiten, katxarrok eta prestatu, eta venga. Gazteizen hartzen jete nagore eta aurre, eta ya faten gehiago ya martxan. Pues la víspera, con los nervios de preparar todo, de levantarte, de llevar todo bien, luego la carretera con la ilusión de ir. Entonces vas contenta y el camino pues se te hace corto pensando que vas a llegar. Pentsaet, gehien bat prestatu behar dituzulako gauza guztiak, eta umearekin esaztu egiteko, biberonak, esni, ez dakit zer, jana, puri, eta egiten zait gogorra aurreko gune. Ni bintzat begik ez dut izten. Eta uste ginen gu faten ganien neizpakin nagoine duekin, zure lasei ezala bilegoa azkena, begik ez hemen zen itxi. Silonin pasatu hemen zen gau guzien. Urdu bi eta askotan igual, irateat bai guri gutxi dala ez, baina asko da ez, guk igual fatiaz banko inak igual askero ez, zenidea ikustea, ezin izkoa da ez. Zeren lehen esan dioguna kurtizen egon zanean 6 hilabete bakarri zenidea joaten ginen. Eta, zenidea guk, ginen familiakin eta hori gogorra da. Lagunek ez pale, izango litzeke oso zaila, denindako, Orain umeakin, klaro, natu behar naiz oso goiz,
nire kontuak egiteko, gero Siberu eramateko, Siberuren gauza prestatu eta bar, gero joateko ara. Eta bidea 10-5 ordu. Mutikoa nahiko ondo egiten nula bidea. Eta gabaz joaten garenian, orain aldatu teterrena, eta gari baten ateatzen zana, 11, gaueko 11. Baina orain ateatzen da, atzaldeko 7:30, 8, segun, azken aldi hontan 8 ateatzen. Eta dira 12 ordu. Hori, ateratzen gara Lopidanatik, Gasteizetik Ostirala arratsaldeko 7, eta iristen gara puertora goizeko 7 edo 7:30 edo. Fatenga, pues, furgoneta oatzieta dena dakana, autokarabana behi txikile. Eta fatenga, lemiziko hori leoneño. Han gaube pasatzen diau, eta gero urren egunen beste zatile egiten diau. Eta bueltakoen berdine. Pasatzen diau gaube leonen, eta gero etxea. De normal nos gusta salir con tiempo, por lo que te pueda pasar por el camino, porque ya nos ha pasado 2 veces que hemos tenido accidente con el coche, se nos ha estropeado, no nosotros sino el coche, y nos hemos quedado sin visita porque se nos ha hecho muy tarde. Gehiena pentsatzena da istriputen. Zer azkenien, ez dakit, die ordu asko, eta gidarile nizta ongi fan, ez dakit, jozen gauz pasatu daiteke, o beste kotxaten kulpe, o ez dakit, o egualdi txarra, o jozen gauz. Hain irroti gatea, pentsatzen dut, baina hau ezin ezkoa da, eske, ematen du buelta asko, esate hori, no? Parisera, Sevillara, desemea ikustea, 40 minuto ikusteko, ez? Guk suerte dugu, eta igual 2 ordu, baina 40 minuto ikusteko, bai, viajea kontentu jaten ez, berari ikustera, eta hori, baina gero buelta izaten da, bueltadek unditu ez, egiten ez, hana usten dok, eta, benok ez hau zen dugu ez, zoritxarrez. Zergatik, klaro, geldik etzega kafe hartzea, eta hankak eta pixkat luzetzea, hain urduri zaude, ez tala, ez deskansatu ez tezu ikusten mazke lehen behilen ailatzea, dan tokia. Eta gero bueltakoen berdine. Nahi mitzet, ailatu egirti Palentzia, niok tenso. Ia kotxu zeteri, ia gaztelako eta haien, ez da, ailatu behituk, eta, mendia horrea lasaitu egitu. Zer dago ian, maite dudan pertsona, eta ez du pentsatzen ez, hor dago. Hori bai, egunan, espetxera sartu baino lehen, bai egoten naiz urduriz. Beti daukazu beldur hori, zerbait gertatu daitekela, edo ez dakizu, edo oraindik ez duzu presoa ikusi, orduan, igual iristen zarara, eta mugitu dute presoa, edo ez dakiz zer. Te digo que parece que se te cae el mundo, o sea que como vas con ilusión de verle, de que está ahí adentro entre esos muros, es duro. Badanak berdine diela, azteko bintzez, pasadik egia batzuk, eta dana teilatu desberdina, baina dana die igulak. Eta hotza da, ikustezu pareta hoxek eta dan, eta ze hoxe danak, ezi hoxe danak, eta da egoera hotza, eta ez dakizu zea idan bizitzen momentu hortan barruen, da, Eta gero hio itxu jezea, eta jaztezu pentsatzen. Eta jaztezea, eta gaur zer lagatze joan sartzen da zestiben lagatzen, eta haber nola entretenitzen txikixe 4 ordutan o 2 ordutan, da, hola. Espetxea egon aditzarekin elkartzen dugu, baina eguneroko ordutegiak, otordu eskasak, hormigoizko itxiturak, kartzelarien tratua, telefono deien eteteak, eskutitz atzeratuak, bisitetako kristala, bisitetako minutu kontatuak, zabaldu eta istean atari astunek ateratzen duten hotsa, zigorrak, leku aldatzeak, jipoiak, borrokak. Iraun aditzarekin jokatu behar genuke. Espetxean diraut, dirau, diraugu, dirauzu, dirauzue, diraute.
guk alderdi hortatik suerti dakau funtzionaiuek ez diela sartzen gukin eta uzten digubila guri pixkat bakien. En Curtis eran los desagradables. Los desagradables porque ya le veía la cara y ya se te ponía mala leche. Porque es que tenían una cara de amargados que encima estaban, con otros no se portaban bien. Porque también en la puerta teníamos problemas según quién estaba. Azkenien dependeze kartzela Frantzian kabea murrua hundie, beste zuten ez dientiatzen, denetatik duen ikuste. Osa, gu Huelban egon ginen 8 urtetan, bueno, jarrera hotza, distantzia hundikue, Huelban, etzan, ez dakit etzan harreman, ez konbertsazioik ez, ezerrez, altzan gutxina gaina. Eta gero, askoz kontrol gehiago sartu ertenetan, gero tokauzekun katxeuen garaixe Huelban, orduan zan bolara batzutan, biz batzuta eskinen sartzen beste batzuta bai, segun eta zer eskatze ziren. Eta gero ematen dezunien, pues, esaten baduzu que tiene usted que pasar a una habitación porque hoy toca cacheo. Gelditzen za pasatuik. Zegatik, klaro, zer gertatzen da, pues, ez dakizu nola izen bian katxeu hoi. Torduen pasatzen zautze eta nahi tokatuakit behi. Ez dut sekule hola palpatu eta ez, raketa hola pasatu eta jazta. Eta nahiko hotza, lekua hotza da, lekua zikina dago, eta seguna dozun bisita da modu batez edo beste. Azkenean, joaten zara ikustera maite duzun pertsona bat, bai laguna, nire kasuan bikotia, eta bisita da hotza orokorrean. Baina, hotz hori aldo zuzuk apurtu zure preso horrekin dozun harremanarekin. Baina, nahiko hotz, azkenean ez da pertsona batekin dekozula harreman bat egunerokotasunean edo. Batean, hor zaude, 2 ordu. Aprobetxatu denbora, batzutan da tipo atropellau. Esan behar diot, hau, eta bestia, eta orduan hasten zara kontatzen, aldatzen dituzu gaia superaskar, eta ateatzen zara, bentzetan, ez dio kontatu hau, izan da super lioso, batzutan ez dozu hartzen lasaitasunarekin, baina beste batzutan ez dituzu nian hainbeste kontu igual kontatzeko edo esateko edo rekauak edo lo que sea, pues igual da lasaiago. Zati, karo, han da puntu alfan berza, bisitako, holako garaitako eman berza. Zati, guadala denbora asko ez dala, fanzien 2 laun, bisita, eta 5 minuto obian dugu fanzien lau ez da izek ez da minutzi sartzen. Eta bisita pegaldi juzan, eta erak bisitik egin pegaldi juzien, leitxe txarrin, baina 5 kilometro haino dorin, bisita pegaldi juzien. Kontatu zidan nolakoak ziren espetxeko baldintzak eta iruditu zitzaidan oso gogorrak zirela. Gainera isolamenduan zegoen, momentu horretan, ez dut zehatz-mehatz zenbat denbora zegoen patioan, baina igual egunean zehar ordu erdi bat edo ordu bat, ez dut oso ongi gogoratzen. Gainera hori nola da, zeldan bakarrik ahal zuen izan, 2 kamiseta, praka bat, muda 2, eta astean zehar, gaur egun ere jarraitzen du hori, astean zehar 2 gutun idazten bakarrik. Kristel badaola, nelengo, aliatu zehala area, dana dela, ezin dela ez sartu, ezin dizola eman jatekoik, ezin dizola eman gutunik, ezin dizola eman beste arkada bat. Kristela daola, eta Kristel horrek hotza, ez da hola gertuko harremanik, eta gero eukiko txula 40 minutu kontatzeko okurritzea gondana. Eta, hori. Yo tengo compañeras y amigas que te preguntan, ¿cómo está lo de UCACE? Le digo, pues mira, ahí está, entras, entras adentro, según cómo estén, tienes que poner el dedo, la documentación, luego te preguntan, luego todo eso, y luego depende cómo esté, pues igual te dejan pasar o no te dejan pasar. Y luego hay gente pues que está pues mal adentro, las cosas que les hacen. Ez dakit jendeak ulertzen duen, edo nire lankidei adibidez, hori kontatzen diet, hori egiten dituzula kilometro asko,
pertsona, maitatzen duzun pertsona bat ikusteko, 40 minutu direla, eta hori, naiz eta ikusi beti gelditzen zara triste edo hutsik, eta niri behintzat azkenean eskubideak galtzen direla edo murrizten direla. Non eramaten da, txarto eramaten. Txarto. Gehien bat umeagatik. Orduan garbi naukena zan, beak, nik uste boltiok duda gehiago izitula ni baino. Ze beak esatuzun beha nahizula bizi kartzela, eskola ematia, nahizula bizi egunero beak ineotia. Eta nik esaten zuen hori ezin guzula, ja. Osea, asimilatzako eta gogorra izango zalan ere, eta bat eta bestit. Bueno, pues jazta, bani garbi nauken. Bueno, azken finean, dispertsioak guregan dauken eragina alde batetik ekonomikoa da, totalmente. Pena bada, porque azkenen beha hemendik egon bazan, baukez aukera ez bisita gehiago egiteko, behakin harreman gehiago eukitzeko, baina ez daukegu. Zigorra gehitzeko, zengatik, karo. Ematen duzu bie, askoze, kilometro gehiago, askoze, gaztu gehiago dakazu, denbora gehiago eberdezu, arriskube dakazu bidien, fatekoen etortzeko, namestek kilometro gehiago, eta, karo, eta hori familiarrai. Eta barnen donan dako behiz da, preokupazioak haik eta bisitetik, jendie, atia, eta etxea aliatu bilertio, joten di urduri, ez dakibie, ongeiatuan, ez dan. Una putada. Porque nik egin behar ditu, ume txiki batekin, kilometro pilot, aparte dirua ekonomikoki, baina bueno. Senide eta lagunentzako, hori bekez, sufrimentu bat, psikologikoki, paluat, fizikoki eta ekonomikoki nola esan, baina gero erari ni kalte gehienan ni ustea egiten gobiela senideei eta lagunei. Baina erari ere bai, dispersioekin, kolektiboa egiten dik, ez? Nik uste norberai tokatu arte ezin dela jakin, ezin dela ez da esan, oso gorra, oso esplikatzeko norbera ez dakit, tokatu imerkoak izu eta oso... Ni uste presue haustie lehen baino lehen, familiek ebei, eta gero ekonomikamente ebei, kriston kargu edo. Ongi pensatuta do hori, zigorra fuertio izateko, onbillo izateko, zengatik, lehen esan detena. Eran dako, txarra da, gaztube, arriskube, eta denbora, eta dena. Oso urrun dagoelako, eta bidaia dira neketzuak, eta harremana, eramaten duzu, irudimena haundilarekin, azkene. Dispersia, puta da, presoarentzat, eta senidentza. Nahikoa jende elkartzen gara, baina ez da nahikoa. Egonen da nahikotasun maila bat, kopuru jakin bat, nahikoa izanen dena. Eta nahikoa jende elkartzen gara, baina ez da nahikoa. Eta kopuru jakin hori hala ere ez da aski izanen. Zenbat galderari bezala, ongi erantzun beharko diogu nola galderari. Hasieran egia da, babes bat hartzen duzu, herritik. Herriko jendie oso ongi portatzen da, jendiek galde egiten duzu, zemoz don, nola don, jendiek preokupatzen da, jende gehiena. Batzuk ez du esaten, beste atzok ematen du hori, apoioa eta ematen du hori. Zaten du behin gaurria eta hori ahorria teberazioak eta... Segun non zauden eta norekin zauden. Galdetzen duzu beti jatzen moduz, noizakan bisita, bide jatzen moduz dela, oso babes handi edo, herri honetan mitzo behin. Gu bizi gara Etxarrin eta Iruñan Etxarrin. Gu Etxarrin ez dugu problemarik. Herriakin, lagunakin, aldemenakin, benetan, ez da ni pentsatzen dute
denakin berdine dela, ez? Ba asko. Maitasune eta ez? Bai, eta, hombre, denak ez, baina, bueno, gehienak, aldemenak, denakin, bai. Asko eskartzen dutela horako maitasun zeinu berkitxan. Indarra behar izango dugu. Eusteko badugula erakutsi dugun ura, hausteko bihurtu. Honekin bukatu egin behar dugula, denon artean. Bai, bueno, dispersioa jakatzeko akordioa joan berko zan, no? Nik uste hor akordioipe estatu honekin ez dakagula zezetekoik. Europan firmetuta, sinetuta dakabie, presoek aldame behen tokik ikertuna joan berdila, presoen. Ez ahaztu, presoak hor daudela, beraiei lagundu edo beraien ondoan egotea, jarraitu nire ustez bisitak oso balioagarriak direla beraientzat, ze azkenean indarra ematen die. Nik uste urteroko manifa batekin jai daukagula. Hori azteko. Oso ondo urtarri jenengo dugu berriz manifa erraldoi bat eta mundial. Baina nola ala lortu behar dugu presionatzea bai estadua, espainola eta bai hemengo parlamentuet. Egin barduna jendia da joan bisitetara, ze denbora urteekin, batzu konpromiso hartuta dute eta... Eske horri ematen diot importatzea gehionik, adibidez. Idazterena eta... Genean da, hor jarraitzen dugula, naiz eta, como si los llevan al quinto pino, hor egongo gara. Etortzen dan etorri, guk gaurria, ez pomen. Eterak deseiuten Euskal Herria aldia etortzeko behin. Hori lortu behar dugu, dispersioakin bukatzea. Formularik ez dut, izango banu, ja, gutxienez ni nahi dut nire zenide etxian izan, ez gerturatu. Nahi dut etxian izan. Geure begiei eta geure ingurukoei begiratu, elkar ulertu eta aurrera jotzeko garaia da.